Gabo! Javier, tokaio! Gabo, kontrako estari zaleok! Zabal! Gabo, txampion zaleok! Aspaldiko, Javier, esan beharra daukat, Javier ikuslek ez dute jakingo, baina ni Javierren zoinketa irakaslea izan nintzen. Gainera urte askoan. Ara, Jaun Andreok! Ara, Jaun Andreok! Ai, zuretzat, Perex. Perex. Eta zuk esan zen idan gainera, Javier, pare bat tokauzistek ibezain gorrak. Ai. Baina, ibaino gorroik inorrez. Oso gorra itzen bai, oso gorra. Bai, bai. Bueno, ba, Mikel Olazabal, kiroletako zuzendari jauna, eta Javier Azkargorta maixu handia, bikote bikaina, zuekin aztertu nahi dugu atzoko jardunaldia, Realaren partidat ikasita. Porrot mingarria izan zen. Bai, porrot mingarria izan zen. Lehenengo eta behin, Javier, aipatu nahi nuke. Gauzatxo bat, aipatu nahi nuke, ikus ezazu. Gure Javier, Sudamerika aldean ibili da, eta bertako presidenteen modara jarri zaigu. Azkargorta maizua, ikusi, txandala eta guzti. Ba, Evo Moralezek esan zidan, txandala modan zegoela. Hala ere, nik uste marka hobea beharko genukeela. Adibidez, ziruka. Edo, zirauna bera ere. Zirauna. Edo... Esan behar nizun Castroren antza zenuela, Castro edo... Bai, Castro da, eta Azkargorta da. Baina, biak ere, txandala zantzita, Jaun Andreok. Lepoko minez daltzago, Javier. Bai, izan ere, egazkinean potozin egin dugu... Eskala. Eskala, eta bai, aterrizatzean, bai, nintxo bat sentitu dut, baina tira, mazailariarekin konponduko. Ikus ezazue, gainera, zer nolako... Txapela ekarri duen potozitik, souvenir moduan. Ez, markatu, Mikel, ez hau lapazen. Lapazen, erosilago, souvenir. Xabierrek badaki, non nahi dabilela ere egokitzen. Beno, estilismo hau zita, zer iruditu zaizue atzoko partida? Egia esan, esan beharra dago, Errealak, hasiera partean ere, ondo jokatu bat zuen ere, utzetabi, galdu zuen tamalgarria. Azkeneko emaitza Zaktarren kontra, anoetan zela ikusita. Gainera, Ukrainiarren bi golak Teixeirak sartu zituen. Bai, Teixeira esan beharra daukat azketiko zerloian, bere aitona ari zen. Anaitasunan, ez da? Anaitasunan. Zerloiako marrak margotzen zituen Teixeiraren aitona zanak. Ara! Eta osaba ere ordu Teixeira bitienez. Epaile jauna. Erreala azkenean batzuetan Teixeira bitionezek izorratzen du, beste batzuetan Teixeira berak. Ikusi beharko dugu hurrengo jardunaldian Leverkusenen zer nola portatzen den Donostiako taldea. Kainantzian. Hala ere ikusiko dugu! Gainerako zelaietan zer gertatu zen. Realaren aia astindu dute egun osoan zehar. Gainerako zelaietan? Bueno, esan behar genizun, Javier, gainerako zelaietako irudiak ere bagenituela. Lehenengo jardunaldiak irudi asko ikusi utzi zizkiguten. Adibidez, masajista bat, protagonista izan zen partida batean. Masailaria, Mikel. Nik nahiago dut masailaria ezatzea. Zuri lepoa konpontzen ari zaizuna bezala? Da. Masatz, adibidez, Julen Masatz. Julen Masatz. Ea ba, gure lankideek irudiak eskaintzerik dizkiguten. Aurrera bideoa, Jaun Andreok. Irudietan duzue, atzo Moskun, CSKak eta Galatasaray jokatutakoa. Eta baitu! Hor dago, masailaria, Jaun Andreok. Masailaria katera du. Hortxe, Julen Masatz. Zendo, arrokeriari gabe eta orain. Harina da gori, eh? Ezan beharra dago, ezan beharra dago. Azaria zeukan lagunekin. Eta korrika batean. Sozidadean, afaria prestatu zuten eta gizue horre masailariak, horre errepikapenean ikusten dugun bezala, CSKaren gola ekidin zuen ikusi. Bi aldiz, eh? Ondo, katuarenak egiten. Horna, tipoa. Katuarenak egiten, eta gero, antzintziketan. Eta gero. Antzintziketan joan behar izan zuen. Mantxoagatik aldein zuen. Mira, horti joa, bai. Baina lehenengo, ez dakit ikusi zuen irudietan, baina lehenengo bere tresnak hartuta.
Esparadrapoa, reflez... Tantun. Tantun eta gainontzeko traste guztia hartuta. Hortxe mazatz. Mazatz, mazailari hartu ditu trastoak eta esprit hortxe, bergi. Eta ez dute harrapatzen. Esparadrapoa eta bar joan zaizkio. Izugarria, Jaun Andreok, izugarria atzo. Bai, gogoratzen dit, Txitxarito bere garairik onenean, Manchesterren. Atzo, Moskuko Luznikin ikusitako irudiak. Eta besterik gabe, Champions aleok, Xavier. Gainerako zelaietan izandako emaitzei erreparatu behar diegu. Hori da, ikus ditzagun, Xavier errepazo bat egingo diegu, atzo gertatutako emaitzei. Ikus ditzagun emaitza horiek. Lehenengo eta behin, Zitrikoz zenoziain lau. Tximaz, hilea paindegia bat. Zer moduz, ikusi duzu Zitrikoz zenoziain. Nik gehiago espero nuen Tximaz hilea paindegia den. Bai, Tximazekoak defentziboki gaizki zamarri bili ziren eta Zitrikoz zenoziain kontraerazoan, fin. Xavier. Magdalenaz labeia eazok utz. Bolitos. Hau egin nola iritsi dira, Championsera. Ba, beste taldeak bezala, Xavier, zailkatuta, ondo zailkatuta. Bolitos suizos pagozak, iraziz. Bai, garantzitzua da. Bolitos suizos pagozak. Negarrezari zera. Bai, hori eraskinaren gatu. Bai, orantza etorri naiz eta... Aterrizatu berrian naiz. Hala ere, bolitos suizos pagoza lehor zamarrak dira, ez? Ba, batzuetan lehor zamarrak izaten dira. Buzti, baina krema pitxin batekin beti hobetzen dute, bai. Urrengo emaitza ere, eman zazuzuk, ba. Klas Kajasturek bost maskotaz esipino. Garaipen lazgarria maskotaz esipinorentzat, Jaun Andreok. Aurrera dute. Ai, zimirokeriak. Markatuko iguzue ikusleok, errespetu osoz ari beharko ginateke, baina... Txampioza, txampioza da. Alaia da. Alaia da. Eta azti berria da eta kontentu gaudu. Txistu jatetzea, Jaun Andreok, txistu jatetzeak bi, mekanizado, Zalustiano, iru, etzetik anpora, mekanizado, Zalustiano, lortutako... Garaipen, bikaina. Gol asko Europan, eh? Bai, bai, Europa, Europa da, Xavier, eta hortze erazora atera dira talde hauek ikusita... ikusita go, Xavier, mesedez. Bai. Jeans and shorts patzik bi arroz zoz bat. Zortz eta zortz, bak, izue zer dien zortz orain modan dauden... Praga motzo, zortz, zortz. Oiek, ez da dira top. Zortz, zortz hori da. Nola, zaten duzuzuk, Xavier? Zortz. Hori ba, zortz. Horun, jeans and zortz patzi, hor herriko establezimentu mitikoak bi. Arroz zozek bat kilobete. Arroz bai, baina futbolean batean xamar. Arroz lazigala balitz tira, baina arroz zoz... Xavier, ramaitu mesedez, gustatuko zaizuta talde hau. Bai, zurrakapotez Zuzanak bat, masajez gogortzak bat. Masajez gogortzak, masajez gogortzak, masajariak. Gogortzak. Gogortza hori behar bada happy finish edo horrelakoren bat egiten dut. Gogortzak. Happy end. Happy end of finish. Happy end. Bueno, ba, Xavier, hori xa izan da Championseko lehen jardunaldiak emandako emaitzak, ikusi genuen ea errealak. Urrengoan sorte gehiago duen leberkezuenen. Nik bakarrik esan, Mikel, Boliviatik ikusten zaitu dela estropadak retransmititzen. Eta bazarri faltan zumbatzen dut. Bazarri, gaztainazpi, denak ere burondoan izaten dugu. Bazarri da. Bazarri aurri biltzen dugu zendo, arrokeriari gabe, bestelago ziaboak eta diren guztiak komentatuz. Ba, Mikel Olazabal eta Xavier Azkargorta ohore handia da zuek hemen izatea, eta datorren astean hemen izango ezaituztegu. Bi aste barru, hemen izango gara, bigaren jardunaldiarekin. Ondo erikazko, aio! Segi atetik, Xavier!